Aski da. Aski da. Urkulluk esan zuen inusentada bat zela merkantziak ez joatea Burgosetik Gasteizera. Gero Ortuzarrek esan zuen Euskal Y-koa bidegorri bat dela. Gero Aburtok esan zuen jendea, herritarrak azkarrak direla eta atzerapen guztiak hartzen dutela pitorreoarekin. Zuk Arriola sailburua esan zenuen datak kalkulatuta daudela bihotzarekin eta ez buruarekin. Eta orain esaten dioguzu, Bilduri esaten diozu, hau obsesio bat dela guretzat. Osea, Euskal Herriko historiako azpiegitura garestiena da Bilduren obsesio bat. Claro, eske gure lana ez da bakarrik impulsatzea gobernua, da baita ere kontrolatzea. Eta hau deskontrol bat izaten ari da, Arriola sailburua. Eske ja, grazia hoiek ez dute graziarik. Ez dute inoiz izan, baina oaintxe bertan, jendea oso gaizki pasatzen ari da, eta gero eta okerrago pasatuko du. Inflazioa 10,3an dagoia da. Euriborra 2,76an, eta gorantz doa. Jendeak oso gaizki pasako du, eta jendeak ez du ulertzen nola jarraitzen duzuen milioiak eta milioiak botatzen azpiegitura honetan. Uarte bat, irla bat izango den azpiegitura honetan. Zenbat gastatu dugu oraingoz? No, Gipuzkoako adarrean 2.000 milioi euro bota dira. Arabako eta Bizkaiko adarretan gutxi gora bera 1.500 bakoitzean. Eta beraz dagoeneko 5.000 milioi euro gastatu dira. Euskal Y-koan. Eta oraindik ez dago bukatuta. Eta bukatzeko asko falta da. Ze obren bilakaera ez da neurtzen metrotan, baizik eta dirutan, eurotan. Eta falta dira beste 5.000 milioi euro, falta da erdia. Ze falta dira hiriburuetako soluzioak, falta dira Jundizerako lotura guztia, eta falta da, eta zuk ez duzu aipatu, ze badirudi orain Frantziarekiko lotura bakarra dala 3. erraia Donosti eta Irun artean, falta da Astigarraga Irun plataforma berria, edo hori ja ez da egingo. Beraz, falta da erdia. Eta gure ustez, une hau ez da egokia milioiak botatzen jarraitzeko azpiegitura horretan. Eta loturei dagokienez, oso argi daukagu, lotura horiek alferrekoak direla, ez direla beharrezkoak. Eta Frantziako estatuak oso ondo ulertu du. Frantziako estatuak zer aukeratu du? Bordele eta Hendai artean gaur egun dagoen bidea modernizatzea, inbertsio bat egitea hori hobetzeko, plataforma berria egin gabe. Eta hori da Bilduk urtetan eta urtetan defendatu duguna beste loturei dagokienez ere, bai. Miranda, Gasteiz, Altsasu, hor ez litzateke beste lotura berri bat egin beharko. Abiadura lehiakorrak lortu daitezke, kortak eginez, beharrezkoak diren kortak eginez, beharrezkoak diren berrikuntzak, bikoizketak eginez, edo beharrezkoak diren zabalera doikuntzak eginez. Eta berdina gertatzen da Bilboaldeko egotren saihesbidearekin. Barakaldo Naturala plataformak ere erakutsi zuen alternatiba bat dagoela, eta ez dala beharrezkoa plataforma berri bat egitea. Beraz, uste dugu momentua dela milioiak eta milioiak bota ordez lotura horietan, inbertsio politika publikoen norabide aldaketa potente bat. Ze oraintxe bertan jendeak behar duena da zerbitzu publikoak indartzea. Behar du etxe bizitza, behar du hezkuntza, behar du osasuna, behar du zaintza. Eta nahi baduzu trenetatik ez irtetzea, behar du aldiriko trenen sare moderno bat. Eta ez orain daukaguna. Ze diruaren zorro guztia sartzen ari zarete, abiadura handiko trenaren saskian, eta ez da geratzen dirurik beste zenbait inbertsio estrategikoetarako. Bildun oso argi daukagu norabidetze aldaketa garrantzitsu bat behar dela inbertsio publikoen politika honetan.